Eguardion guztioi, lehenik eta behin eskerrak ematea nahiko nuke egin dezuten lanagatik eskolako agenda 2030ean. Eta zuek konpromesu batzuk hartu dituzute eta proposamen batzuk ere egin dituzue eta horiek guztiak ondoren aztertuko ditugu. Lehenengo konpromesua jarri dezute lurrera zaborrik ez botatzearena. Urte askotan zehar egin dira kanpainak, ekintzak eta esan beharra dago oraindik ere helburua urruti xamar ikusten dugula, naiz eta zerbait hobetu dan, oraindik uste dugu asko egiteko daukagula, denon artean. Horregatik, konpromesu hau uste dut datorren ikasturtean jarraitu beharko dezutela lantzen, ze emaitzak ez dira izan behar zienak. Bigarren konpromesua lehenengo hitza euskeraz izatea da. Zuek, zuen aldetik, bai dendetan, bai kirola egiterakoan, entrenamendutan, lagunekin eta hartu dezute konpromesu hori, lehenengo hitza, eta espero dut hurrengoak ere euskeraz izatea. Ikusi dezute eta hala adierazten dezute, zenbait udal zerbitzuetan edo ez dela horrela gertatzen. Batzuetan lehenengo hitza ez dela euskeraz izaten. Orduan, guk ere udal bezala konpromisoa hartzen dugu. Lehenengo hitz hori eta hurrengoak ere euskeraz izateko. Gero ikusi ditugu proposamen batzuk egin dituzuela, gure ibaiak garbiak nahi ditugu, erreka eguneko ekintza 2003-2004 ikasturtearen ekimen bat, orduan hasi zen ekimen bat izan da, zuengandik irtentzan nolabait zerbait izan zen, eta ordutik hona oso ekimen potente bat esango nuke bihurtu dela, Legazpirako erreferentzi data bat da, eta aurrerantzean ere nahiko genduke ekimen honek ere jarraipen ona izatea. Bigarrengo proposamena izango litzeke landare inbaditzaileak edo hoien buruz orain arte eginda lana eta gure asmoa, zuek proposatzen dezuten bezala, bada elkarrekin baita ere gai honi indarra eman eta jarraipena eta jarraitzea honekin baita ere. Beste proposamen batzuk egin dituzue, adibidez Mirandaolako bidea eta Urtatzako parkeko bidean argiztapena hobetzea, Urtatzara eta Domingo Agirrera igotzeko bide gorriak eskatu dituzue, Estalitako jolas parke gehiago, esango nuke beharko gendula zehaztasun gehiago edo. Orduan, elkarrekin jarraituko dugu lanean hurrengo ikasturtean eta gai hauek hobeto zehaztu eta joango gehi ikusten. Baita proposatzen dezute 6-8 bitartekoentzat astebururako ekintzak, nahiko genduke jakitea zer botatzen dezuten faltan, horri ere erantzun bat emateko, eta esan detan bezala bukatzeko eskatzen dezute edo proposatzen dezute komenigarri izango litzekela eskola bidean edukiontzi gehiago jartzea, bizikleta aparkaleku gehiago izatea, Agirre Etxeberriko parkea hobetzea, danak oso interesgarriak iruditzen zaizkigu eta joango gea danon artean, orain arte bezala, hauedanak lantzen. Gogoratu konpromisuak, hartu ditugun konpromisuak, gogoratu gai hau ez dela orain gogoratzen gehala eta berriro errekagunen akordatzen gehan zerbait, baizik eta eguneroko gai garrantzitsu edala danontzako. Mila esker eta hurrengo arte.